Kaixo, arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Iratzar kafe honetara. Gaurkoan Iratzar Fundazioak elkartu gaitu etxe bizitza hitz egiteko, Unai eta biok, eta igual hasi aurretik aurkeztuko ditugu gure buruak, ezta? Bueno, kaixo guztioi, ni Unai Fernandez de Betoño naiz, EH Bilduko legebiltzarkidea eta bueno, etxe bizitza gaiak eramaten ditut normalean. Eta ni Iratxe Delgado Arribas, eta egun pues, LAB sindikatuan nabil, ekintza sozialeko alorrean. Eta bueno, hasteko gaiari helduko diogu, pilpilean dagoen gaia, eta helduko diogu izenburutik. Ez, izenburuari jarri diogu zimenduak kolokan dituen eskubidea dela etxe bizitza, ez da, zugunala ikusten duzu. Zergaitik ditu zimenduak kolokan edo... Bueno, eskubidea ala negozioa ote den, borroka hori beti dagoelako, ezta? Nik uste etxe bizitza eskubide bat dela nahiko zabalduta dagoela, batez ere bigarren mundu gerra ondoren, ez? Egin ziren adibidez giza eskubideen deklarazioa eta bertan ja agertzen zen etxe bizitza eskubide moduan, ez? Aitortuta nazioartean, uste dut 25. Artikuluan hala esaten zela. Eta orduz geroztik egiten diren araudi orokor guztietan onartzen da etxe bizitza eskubide bat dela, ez? Teorian gutxienez. Konstituzio gehienetan hala esaten da. Beraz, eskubide orokor moduan edo eskubide abstraktu bezala horrela onartuta dago. Eta nik uste azken urtetan ere interesgarria dela eskubide orokor eta abstraktu gisa izateaz gain baita ere aitortzen ari dela, gutxika gutxika, eskubide subjektibo bat ere badela, ez? Alegia, administrazioek aitortzen dute eskubide hori daukazula eta gainera administrazioek eskaini behar dizutela, zuk ezin baduzu zure medio ez lortu etxe bizitza bat, beraiek eman behar dituztela medioak zuk etxe bizitza bat izan dezazun, ez da? Eta alde horretatik nik uste, bueno, mugimendu hori nahiko interesgarri izaten ari dela eskubide bezala onartzeko, bueno, testu inguruan, ez da? Nik uste, ja Frantziako legedian onartzen dela eskubide subjektibo bezala, Espainian ere laster onartuko da, EAen onartuta dago baita ere 2015-etik, gero beste gauza bat da, EA ze punturaino hori aplikatzen den edo gauzatzen den, baina eskubide subjektibo bezala onartuta dago. Eta gero noski, ba, negozio bezala betidanik ulertu da, eta nik uste ba, gizarte kapitalista honetan, bueno, ba, beste eskubide batzuekin egiten den bezala, osasuna edo hezkuntza edo beste edozein eskubide, ba, etxe bizitzarekin ere negozioa dagoela, ezta? Eta esate baterako, ba, nik uste oso buruan daukagula denok 1988 eta 2008 artean hor sortu zen adreiluaren burbulan. Bueno, ba, hor sekulako negozioa egin zutela batzuek, baina batez ere promotoreek eta eraikitzaileek, ezta? Hor asko eraiki zen eta hor dirua egin zuten, horrek estanda egin zuen arte. Eta azken urteetan beste, bueno, mugimendu batzuk egoten ari dira eta badirudi zentratzen ari direla bueno, negozioaren adar batzuk gutxienez alokairuaren alorrean, ezta? Igual adreiluaren burbuilan gehiago izan zen salerosketa gutxien Espainiar estatuan eta oraintxe bertan alokairuaren alorrean hor sartzen ari dira inbertsio funtsak, putre funtsak eta bestelako, bueno, erakunde finantziero handiak. Eta ikusi dute horre badagoela negoziorako esparru oso handi bat eta nik uste kezkagarria dela, zeren azkenean egiten dutena da paketea handiak erosi, merke, saiatzen dira revalorizatzen eta gero ahal bezain pronto saltzen, ez da? Eta askotan maizterrak barruan daude bizitzen eta beraz ba, etxe bizitza eskubidea kolokan jartzen dute halako mugimenduek eta nik uste bueno, hori nahiko inbertsio funtsen mugimendua nahiko kezkagarria dela batez ere hiriburu handietan. Eta ez bakarrik Berlin, Madrid edo Barcelona, nik uste Euskal Herrian ere mugimenduak ikusten ari garela zentzu horretan, ba, oraintxe bertan esaten da Nafarroan, ba, 10.000 etxe bizitza gutxi gora bera daudela 50 personen esku, ez bakarrik, eta EAen ere Euskal Autonomia Erkidegoan, ba, pandemiaren hasieran, Katella Funts Suediarrak adibidez, erosi zituen Gasteizen 500 alokairuko etxe bizitza, hemen Donostian ere bai ba, Azora Putre Funtsak erosi du inmobiliera bat eta bertan zeuden 320 etxe bizitza alokairuan eta gero ikusten dugu nola igotzen zaizkien alokairuak egun batetik bestera ez da izugarri, pues 133 adibidez eta jendeak kalera doala. Beraz, bueno, eskubide bezala aitortzeko alor horretan mugimendu interesgarriak daude batez ere nere ustez subjektibo, eskubide subjektibo bezala aitortzeko, baina gero ikusten ari gara negozio bezala ere jarraitzen garela ulertzen edo jarraitzen dutela batzuk ulertzen
eta azken urtetan mugimendu kezkagarriak daudela batez ere funts hoien partetik nere ustez. Ez dakit zer pentsatuko duzu zuk iratxe. Bai, oza, ni nahiko ados nago badituela como bi aurpegi horiek, ez? Eskubide izan nahi izate horrena eta pizkat negozioarena. Gustut begiratzen baitugu pizkat datuak etxe bizitza eskuratzeko pues egin bar herritarrek egin bar dugun esfortzuarena, ez? Pues dela EAen soldataren erdia baino gehiago alokairura bideratzea edo 40 piku urte egon ba hipoteka bat ordaintzen edo pues orain daudela urtean 900 etxegabetzetik gora, ez? Euskal Herrian, osea realitate horrek ba ja erakusten du eskubide bezala, pues nahiz eta aitortua egon zerbait gertatzen dela, ez? Eta eskubide hori ez dagoela bermatua. Are, gaur egun ba etxe bizitza dela pertsona askorentzat pues bere prekarizazioaren ba iturri nagusia, ez? Egotearena pues itota etxe bizitza ordaintzeko edo beste gauza batzuei uko egiten edo bueno, azken finean bizitza ba prekarioagoak eta inseguruagoak eukitzen, ez? Eta beraz, ba nahiz eta definizio hori egon eta nahiz eta eskubidea subjetiboki aitortzeko bide hori egiten egon, ez ere, pues dago realitate konkretu hori ba bizi duguna. Eta hori iruditzen zait importantea, ez gai honi buruz hitz egitean. Eta iruditzen zait ere, pues zuk esan duzu, ez badago borroka bat, eskubide subjetiboa aitortzekoa, eta ere egonda pues, urte luzetan ibilbide bat, ba etxe bizitzaren negozioari ere pues, orube bat jarri diona, ez? Osea, txizitza ez da negozioa bakarrik, pues porque hay unos malos, muy malos, que quieren hacer negocio, ez? Ere, bueno, sortu dira baldintza ekonomikoak, politikoak eta sozialak, etxe bizitza negozio gisa ere ikusia izan dadin, eta ez da bai da guzti honetan orain piztua dagoena, niretzako ibilbide horren perspektiba ukitza ere, ba importantea da, ematen dituelako pista batzuk, niretzako klabea da, pues batez ere frankismoaren ostean sortzen denean jabetza pribatuan etxe bizitza ez eskuratzeko ez pues baldintza osoak horren bereizten da ez, Espainiar estatua Europako gainontzeko estatuetatik eta horrek sortzen du ekosistema bat non eraikuntzaren sektoreak eta inmobiliarek pisu oso handia daukaten Espainiar estatuko ekonomian, ez da baldintzatzen duten ere bere bizitza politikoa, gero hortik ez pues zuk esan duzu burbuja inmobiliarioa gaur egun, ez? Pues funts putrek daukaten pisua, osea hori existitzen da eta baldintzatzen du etxe bizitzarekin zer gertatzen den. Eta gero ere niri iruditzen zait interesgarria horrek sortzen dituen baldintza subjetiboak ere pertsonengan, osea nik uste dut jabetzaren kultura, ez, eta etxe bizitza pues casi patrimonio bezala, ez, izatearen kultura horrek ere baldintzatzen duela nola abordatzen dugun edo nola abordatu izan den behintzat etxe bizitza eskubidearen afera, ez? Apur bat ez dakit, osea son los ahorros de mi vida, es mi casa y con ella hago lo que quiero, ez? Eta posizio horiek dira urte luzetan eraiki diren baldintza subjetibo batzuen ondorio, ez? Azken finean lotan zela, bueno, pues nik etxe bizitza eskuratzen dut, pues porque me lo he currao. Eta orduan hor, eskubidearen nozioa ere, pizkat difuminatzen zaigula eztabaidan. Eta hori iruditzen zait ere, bueno, pues dela gako interesgarri bat, igual hitz egingo ditugun kontuetan. Eta gero ere hitz egiten dela negozio eta eskubidea, eta niretzako ere badaude como tartean elementu batzuk, eta bat dira duela gutxi La Hidra Kooperatibak publikatu duela azterketa bat, ez? Esaten duela, alokairuaren merkatu ere dela aberastasunaren banaketa injustu baterako mekanismoa, ez? Pues, batzutan pues, maizterrak direla renta basuena dituzten herritarrak eta alokairuetatik renta jasotzen dituztenak, pues, herritarren artean pues, errenta altuenak dituzten herritarrak, ez? Hortan eztabaida gehiagotan sartu bai, pues hor ere badago gaur egun aberastasunaren banaketan pues elementu bat dela alokairuarekin eta etxe bizitzarekin zer gertatzen den. Baina bueno, edozein kasutan ni ados nago bota duzuna, ez? Azken urteetan etxe bizitza eskubidearen aitortzan eman direla aurrera urratsak eta hori ez da kasualitatea, ez da pues etxe bizitza borroka asko egon direlako azken urteetan, eta zentzu horretan
ba, ez dakit bat emat aipatuko zenukeen, edo zein iruditzen zaizun interesgarria bide horretan. Bai, badaude desientetan, ikustet interesgarriena dela zuk esaten dezuna, ez? Azkenean lortzen direla gero aurrera pausoak ematea, baina ez dira ematen hola inspirazioa etorri delako airetik, baizik eta borrokak egon direlako, ezta? Nik uste oso polita izan dela esate baterako Berlinen gertatu dena azken urteetan. Bertan, bueno, planteatu zen alokairuari muga bat jartzea, ezta? Berlinetik, eta hori konstituzionalak, bertako konstituzionalak bota egin zuen bertan bera, esan zuen hori ezala eskumena Berlinena, baizik eta Alemania osoan egin beharreko gauza bat zela, baina interesgarri izan zen aktibatu eta zegoen gizarte, bueno, plataformak eta mugimenduak ez zirela desegin, horren ondoren jarraitu zutela borrokatzen eta lortu zuten erreferendum bat egitea, ezta? Eta zertarako, ba, galdetzeko jendeari, Berlingo herritarrei, ea ados zeuden ba, desjabetzeko jabe handiei zeuzkaten alokairuko etxe bizitzak, ezta? Jabe handiak ziren, gau, Berlingo zifrak dira, hemendik ikusita erraldoiak, bakoitzak zeuzkan 3.000 etxe bizitza baino gehiago, ezta? Orduan, bueno, oso polita izan zen, nola landu zen erreferendum hori, ba, giro alaitsuan, pixkat konbatiboa, baino baita ere alaia, ez? Bi esparru horiek jotzen, eta lortu zuten sekulako parte hartzea erreferendumean, eta gainera irabaztea, ezta? Egia esan gero oso zaila ikusiko da, bueno, hori datozen urteetan ikusiko dugu, ea hori martxan jartzen den, ze baita ere etxe bizitzak desjabetzeko, ba, muskulo ekonomiko potentea behar da atzetik, baina nik uste oso polita izan zela, nola, bueno, gizarte borrokak nola elikatu duen gero instituzioetatik egiten den lana, eta aldrebes, nik uste baita ere batzutan ematen da alderantzizko mugimendua. Ipar Euskal Herrikoa ere, Ego Euskal Herritik nik utxien ez, enbidiaz ikusten dut, ze aktibatuta dagoen jendea, ba, batez ere turismoaren aferan eta baita ere nekazaritzaren aferan, ez? Nik uste bi alor horietan, eman dizkigutela ba, oso adibide politak, okupazio zuzenen bidez, okupazio politikoak, alegia aldarrikapenak atzean edo aurrean jartzeko, ezta? Ba, bai pisu turistikoen gaian lortu dute politikariak mugiaraztea, eta azkenean ba, bertan jarri da duela gutxi mekanismo bat, konpentsaziozko mekanismoa izenekoa, eta ba, batez ere Lapurdin ze kostaldean dago arazo handiena, ezta pisu turistikoekin, ba, bertan lortu dute jabe batek pisu turistiko bat jarri ahal izateko konpentsazio bezala alokairuko beste pisu bat jarri behar izatea, ezta? Iruditzen zaite ikaragarria, ze azkenean okupazio zuzen hoien bidez eta aldarrikapen politiko hoien bidez gizarteak egin dituena, herritarren plataformek egin dituztenak lortu dute hori martxan jartzea, ezta? Eta bestalde nekazaritzaren alorrean ere okupazioak ere erabili dituzte, alegia ekintza zuzena erabiltzen ari dira, nik uste Ego Euskal Herrian ja iaia ahaztuta daukagun mekanismo bat, azken okupazioa Arbonan izan da oso sonatua, eta lortu dute ba, lurzaindiak edo Euskal Herriko Laborantza Ganbarak izatea harreman estua Frantziako egitura batekin, dala Safer, eta azkenean lortzen dutena da tanteo eta retrakto izeneko eskubidea, preemption deitzen dutena frantsesez, hori aplikatzea hainbat kasutan, orduan lortzen dutena da, bueno, salerosketa bat dagoenean eta salerosketa horren ondorioz galtzera baldin badoa nekazaritza lur bat, ba, Safer honek eskatzen du eskubide hori aplikatua izatea eta pasatzen dio erosteko eskubidea nekazari familia bati. Eta, bueno, kasu guztietan ezin da aplikatu edo ezin da gauzatu ezta ere, ba, igual presioa oso handia delako, baina zenbait kasutan lortu da, eta beraz horrera eustet, elikadura interesgarria dagoela gizarte mugimenduetatik, kasu honetan Lurzaindia eta Laborantza Ganbarak nola elikatzen duen gero mekanismo bat instituzionala edo, ez? Eta pixkat etxe bizitza eskubidea defendatzen duena eta gainera kasu honetan nekazaritzaren beharra ere defendatzen duena. Eta nik ere, ba, igual, hirugarren mugimendu bat aipatuko nuke bukatzeko pixkate borroka garrantzitsuenak nire ustez aipatuz izango zen Espainiar Estatuko ba, kaleratzeak stop eta halako plataformek egindako azken urteetan. Nik uste oso garrantzitsua izan dela, Ego Euskal Herrian ere pisu handia izan du kaleratzeak stopek,
ematen diete kaleratzera doazen personei apoioa, babesa gertutik, asesoramendu juridikoa ere bai, joan izan dira kaleratzeetara aurpegia ematera, presioa egiten dute banketxeen aurrean, eta nik uste oso lan polita egin dutela, ba, pixkat aldarrikapen hori ere izango zen ekintza zuzen azken finean, aldarrikapen horietatik eta lortu dute baita ere aldaketaren bat legeetan, adibidez, kode, praktika honen kodea, Espainian indarrean dagoena, jarri zela duela 10 urte, ba, justo adreioaren burbuia estanda egin zuenean, gero kaleratze mordo bat egon ziren, eta pixkatu hor sortu ziren plataforma hauek, eta lortu zuten, bueno, ba, banketxeek sinatzea praktika honen kode bat, orain berritu egin dena, eta beraz, lortzen ari dira baita ere mugimendu sozial horietatik eragitea nolabait legeen aldaketetan eta pixkat administrazioetatik datozen bide ofizialak nolabait eraldatzea. Eta nik uste Madrilgo etxe bizitza legea laizter aprobatuko dena ere bide horretatik gehiago sakonduko duela, babes gizarte babesa edo babes soziala deitu daiteken horretan, ba, kaleratzen aurrean neurri gehiago jarriz, eta nik uste hori neurri handi batean kaleratzeak ez top bezalako plataformei esker dala. Zure ustez? Bai, oza, nik aian gehituko nioke ez, kaleratzeak estopen horri orain pixka sortzen arien etxebizitza sindikatuak, sindikato de inquilinos eta mugimendu guzti hori Euskal Herrian ere, bueno, badaude esperientzia batzuk, batez ere pues, Katalunian eta Madrien ere bai sortzen ari diren mugimenduak dira, eta uste dut pues, pizkat paren esperientzia ere ekartzen dutela pues, alokairuaren eremura, eta iruditzen zaizkit pues, egun ez, etxe bizitzaren espekulazio eremu bezala alokairuarena handitzen ari den eremuan, pues ere jokatzen ari direla paper garrantzitsu bat, ez, etxe bizitza legeen ez da bai da guzti hauetan ere parte hartzen ari dira, eta niri, bueno, iruditzen zaizkit ere, pues, balioan jartzeko sujeto batzuk. Apur bat ere, igual, pues, sindikalismotik begiratuta, ez, badituztelako antzekotasun batzuk, bai, PAK, bai, etxe bizitza sindikatuek, ez, oza, alde batetik, badirela, ez, pues, lobby, ez, ba, eraikuntza enpresek eta entitate finantzieroek eta osatzen duten lobby edo presio horren aurrean, pues, kontrabotere bat, ez, esaten dutena, pues, bueno, gu ere hemen gaude eta ekintza zuzenaren bidez, eguneroko praktikaren bidez, sortzen dugu presio bat beste aldetik, ez, eta horrek, pues, modure batean sortzen ditugu baldintzak legeak egiteko, baina baita ere legeak aplikatzeko, edo inkluso legeak babesten ez duenean, ez, pues, negoziatzeko gaitasuna aukitzeko, edo babesteko, ez, pertsonak, eta hori iruditzen zait ekarpen interesgarri bat, eta gero ere, lortzen dutela, ustut PAK lortu zuela, etxe bizitza maizterren sindikatuak eta lortzen ari direla, ez problematika individual eta konkretuetan esku hartzetik, ez? Eta esateri, bueno, hau da zure arazoa, arazo kolektiboa bilakatzea eta sortzea estrategiak pues, kolektiboki erantzuteko eta politizatzeko arazo horiek ez da zentzu horretan, pues, baldintza subjetiboetan, ez, eta gizartean etxe bizitza eskubide bezala konzibitzearen ideia horretan, pues, ekarpen handia egiten ari direla eta aktibatzen ari direla, bueno, pues, pertsona batzuk agian borroka politikoagoetan horren aktiboak ez direnak, ez, eta bueno, ba, hor ikusten dutenak ba, bere eskubideak defendatzeko aukera, eta bueno, iruditzen zait horrek ere pues, ekarpena egiten duela, ez, ba, borroka honetan. Eta gero nik ere aipatuko nituzke, agian laburkiz, ez dira zuzenean etxe bizitza borrokak, baina, bueno, iruditzen zait etxe bizitza zer den, eta etxe bizitza eskubidea eta eredua zein den definitzeko, pues, ekarpena egiten ari direla, ez, pues, gazte mugimenduak, mugimendu feminista, incluso mugimendu ekologista, ez, esaten, bueno, pues, agian etxe bizitza ezin da egon diseinatua familia nuklearraren bueltan, ez, eta behar ditugu beste etxe bizitza mota batzuk, behar ditugu etxe bizitza kolektiboagoak, edo etxe bizitza ingurune kolektiboak pues, zaintzeko, edo ezin dugulako lur guztia bete etxe bizitzaz, edo, bueno, pues, emantzipatzeko bide ezberdinak jorratu alizateko, eta bueno, ba, iruditzen zait ere agian ez dira zuzenean etxe bizitza borrokak,
baina hortik ere pues edan beharko genukeela, ez? Pues esaten duguna, bueno, etxebizitza eskubidea bermatu nahi dugu, vale, baina bueno, igual ez bakarrik, ez? Familia, nuklear, bi guraso, bi ume, ez? Eredu horretarako. Eta orduan, bueno, iruditzen zait mugimendu eraldatzaile guzti horietatik ere badagoela input bat etxebizitza borrokan, eta eurei esker ba, ere etxebizitza pentsatzen dugula pizka bat ezberdin. eta igual galdetu nahi nizun, pizkat aurrera egiteko repasatu ditugu igual borroka ezberdinak, baina zure ustez zeintzu dira igual gaur egun, ez? Pues etxebizitza borrokan, etxebizitza eremuan como eremu nagusiak edo erronka nagusiak. Ba, nik uste egongo jarraituko dira egoten etxebizitzak jabegoan, baina nik uste oraingo erronka nagusia izango litzatekeela alokairuaren figura indartzea, kantitate aldetik eta prezio aldetik, ezta? Gutxi dagoelako eta oso garesti dagoelako. Orduan nire ustez bueno, hori izango litzateke erronka nagusia. Gero hori desgranatu daiteke edo pizka gehiago zehaztu, ze ikusi behar da zenbat alokairu dagoen hemen. Ez dauzkate Nafarroako datuako haintxe bertan, baina EAen alokairuan dauden etxebizitzak dira etxebizitza guztien 112 inguru, eta karo, esan behar da Europan ba, batez bestekoa bikoitza baino gehiago dela. Eta ja joan gabe, ez dakit, Holanda edo Austria bezalako herrialde batzuetara, edo Alemanian, non jendearen ia erdia bizi den alokairuan, 140 inguru, ba, hemen oso gutxi bizi da, ezta? Eta badirudi alokairuan bizi baldin bazara dela, ezin duzulako etxe bat erosi, ezta? Nik uste hor dagoela erronka bat, alokairu gehiago egoteko eta merkeagoa egoteko. Eta alokairu gehiago egoteko, bueno, badira hainbat mekanismo, akaso ez da alboratu behar eraiki behar dela, nik uste kasuren batean eraiki beharko da, baino ahalik eta gutxien, ez da, nik uste badagatozela adreiluaren burbuia horretatik zeinetan ikusi dugun beharrik gabe eraikitzen zela, besterik gabe negozio egiteagatik, eta baino baita ere esan behar da, daudela hiriburu batzuetan batez ere zenbait zoru ja urbanizatuta eta oraindik eraikitzen ez direnak, bueno, ba, hor alokairuko promozioak egin beharko lirateke. Beste gauza bat da, bueno, hori litzateke alokairu pribatua edo librea, alokairu soziala ere indartu beharko litzateke, alegia babes publikoko alokairua. Eta EAen ez da iristen 103-ra. Eta hor zifrak ere Europa mailan ba, hirukoitzak baino handiagoak dira batez beste. Orduan hor ere lan handia egin beharko litzateke, oraintxe bertan jende asko dago aldarrikatzen beharra daukalako alokairu sozialeko etxebizitza bat, Nafarroan oker ez banago 14.000 herritar dira, EAen 62.000, eta haientzat ez daude nahikoa etxebizitza alokairu sozialekoak, eta beraz hor gauza gehiago egin beharko lirateke, ezta? Nik uste zerbait eraikitzeaz gain saiatu beharko ginatekeela dagoen horri etekina ateratzen edo txispak ateratzen, eta hor beti bezala sartzen da etxebizitza hutsaren arazoa. Etxebizitza hutsak mobilizatu beharko genituzke merkatura ateratzeko, bai merkatu pribatura edo librera eta baita ere alokairu sozialeko merkatura. EAen esate baterako badugu tresna juridiko bat, baino ez da aplikatu nahi, orain arte gutxienez, daramagu ja urte eta piko etxebizitza hutsen dekreto batekin, aukera ematen diena ba, udalei deklaratzeko etxebizitza hutsak eta kanon bat ordainarazteko jabeei, ezta? Etxe huts hori huts mantentzeagatik, eta nik uste ba, behingoagatik hasi beharko ginatekla aplikatzen, ez dirua errekaudatzeko, baizik eta pasatzeko etxebizitza horiek merkatura, ezta? Edo librera, edo sozialera. Ze, azkenean administrazio publikoa edo euskate programa batzuk, ba, Nasubintza, Nafarroan, edo Etxebide EAen, ba, bueno, kaptatzeko etxe horiek eta gero jartzeko alokairu eskuragarri batean edo alokairu sozialean jartzeko, ezta? Ba, alde horretatik nik uste etxebizitza hutsak merkaturatzeko ba, daukagula hor bidea handia egiteko, ze oso gutxi egiten ari da. Ba, daude beste aukera batzuk eskaintza handitzeko. Lehen aipatu dut Ipar Euskal Herriko kasuan tanteo eta retraktoren eskubide hori hemen ere existitzen da Hego Euskal Herrian, eta adibidez babes ofizialeko etxebizitza bakoitza saltzen denean EAen Jaurlaritzak
eman behar dizu baimena salmenta hori egiteko, alegia berak uko egin behar dio tanteota retractos erosteko daukan aukerari. Bueno, gure ustez, hori, nire ustez, hori aplikatu zitekeen gehiagotan, eta etxe bizitza horiek kaptatu zertarako alokairu sozialean jartzeko, ezta? Hori izango zen beste aukera bat. Beste aukera bat, ba, hirigintzatik lan egitea. Hirigintza plangintzan oraintxe bertan ez da zehazten etxe bizitzak ea alokairurako izango diren edo erosteko, bai zehazten da ea izango diren ba bes ofizialekoak edo izango diren unifamiliarrak edo pisoak eta bar, baina nire ustez alokairura ere bideratu beharko zen ba babes publikoko eskaintzaren zati bat izan daitekena erdia horretarako, ez da? Adibidez, Nafarroan ja, pasaden urteko etxe bizitza legean hori egin zuten, eta sartu zuten kopuru bat, uste dute 130 dela, babes publikoko etxe bizitzen kopuru bat, ja, hirigintza plangintzan bideratuko da alokairurako. Claro, horrek ekarriko du urte batzuetan eskaintza handitzea. Eta ba, nire ustez beste alor garrantzitsu bat, batez ere kostan eta batez ere buru handien zentroan dira pisu turistikoak. Azkenean pisu turistikoek jaten dutelako, bueno, jaten edo kentzen dute alokairu normalagoa den alokairuaren kopurua, ezta? Beraz, hor, segurazki izin dira debekatu, baina nik uste mugatu beharko genituzkela oraintxe bertan mugatuta daudena baino gehiago, ezta? Eta bueno, hoiek izango ziren nire ustez ingrediente batzuk alokairua eta baita ere alokairua soziala handitzeko, bueno, eskaintza handitzeko ekarriko zutenak, ezta? Eta bestetik prezioan eragin behar da. Alokairuak mugatu behar dira. EAen esate baterako 2016 eta 2021 artean 5 urte horietan 125% igo dira alokairuak. Ba, hori pertsona askorentzat bueno, ez da eramangarria, ezta? Zuk esan dezulen ezin dala dedikatu soldataren zati haundi bat horretara, nik uste adostasun batera iristen ari direla esanez 130 baino gehiago sartzea bai alokairuan edo baita hipoteka ordaintzeko ba, gehiegizkoa dela, eta gutxienez EAen azken datuen arabera igaro dugu langa hori, eta beraz nik uste alokairuak ere nolabait mugatu beharko liratekela. Hori dira nik uste bi ingrediente batzuk, ez dakit zuri buruatzen zizkizun beste batzuk edo nola ikusten dezun? Bai, oza, nik antzeko ideiak nekartzen ega dago guai entzutea horrela, ba, ere mu horretan hain zehatz da horien norbait, berke askotan ez nik ustut beste gabiltzala ideia handiekin edo orokorrekin, eta entzutea horrela zehetu eta pizkat nondik ez edo zein den mekanismo zehatza interesgarria da nik eren ekarren pizkat parke publikoa eta bereziki alokairuzkoa indartzearen beharrez iruditzen zait askotan abordatzen denean, ez, pues, etxe bizitza bermatzearen edo gazten emantzipazioa laguntzearen edo etxe gabetzei aurre egitearen erronka, pues, askotan topo egiten dela, ez, alokairu sozialeko parke publiko eskaz batekin, ez? Eta bueno, pues, horren aurrean urte luzetan horren desregulazio eta planifikazio ez bat egon den bezala, ez? Pues orain beharrezkoa da izan beharko litzatekeela, pues zuk aipatu dituzun mekanismo hoiekin, ez? Estrategia oso bat parke publikoa handitzekoa, ez? Eta horri garrantzia eman eta balioa eman, zen. Nik pizka kanpotik ez dut kontrolatzen izatz, baina iruditzen zait gero beti oztopo hori agertzen dela askotan. Eta pues hor zuk aipatu duzunarekin, ez, pizkat hemen dagoela etxe bizitzaren funtzio sozialari balioa ematea, ez, eta beraz ezin dira etxe bizitza hutsak egon, ezin dira erabili espekulatzeko, ez, osea guzti hori ere jorratu behar dela. Hor lehen aipatu duzu Ipar Euskal Herriko borroka, ez, eta hor abriaren bateko manifan aipatzen zuten, ez? Bakoitzak etxe bizitza bat izateko eskubidea dago beste batek 2, 3, 10 edo 1000 etxe bizitza eukitzeko eskubidearen gainetik, ez? Eta oso ideia simplea da, baina gaur egun ez dugu horrela funtzionatzen, ez? Eta iruditzen zait parke publikoarenak eta ere bai etxe bizitza hutsen eta espekulaziorak erabiltzen diren etxe bizitzaren funtzio sozialaren zer hori, pues jarri bai barko litzatekeela mai gainean modu estrategikoan. Hori esan da ere ikusten dute alokairuarena importantea dela, prezioa
prezioa mugatzearena, ze bueno, bestea estrategikoa da, baina tardatuko du, ez? Eta etxe bizitza ordaintzeko arazoak ditugu orain, gaur egun, ez? Eta beraz, pues, merkatu pribatuan, ba, sartu behar da eskua moduren batean, eta hor, alokairuarena importantea da, eta zorionez, pues, ez tabai da hori eta aukera hori irekita dago, eta mai gainean dago. Bezala. Nik hor, bai aipatuko nuke alokairua sustatzearekin, zabaltzen ari dela, pizkat ere, ideia, nire ustez pizkat faltzu bat, ez de, bueno, alokairuarena indartzen ari da. Eta apur bat, ze arrazoi dauden alokairuaren aldeko autua indartzaren atzean, ez? Osa, hor badagoelako, galditzen badiozu edozein gazteri, zentzu, bueno, ni alokairuan nago, pero transitoriamente, ez? Pues etxe bizitza bat erosi arte, ez? Edo euki arte. Badago aurreko krisiaren ondoriak oraindik arrastratzen ditugula esaten dugunean, ez? Pues dagoela, zailtasun oso handia, pues, aurrezteko edo zorpetzeko etxe bizitza bat erosi ahal izateko, ez? Ordan, pues, bitartean alokairura noa. Badago ere fomento bat alokairuarena, pues, pizkat negozioaren ikuspegitik. Eta badago ere, pues, sektore zaurgarrienek hori ezin dutela etxe bizitza bat erosi, orain gaur egun dauden baldintzetan, eta beraz, kasi autu bat baino ez dela, pues, ezinbesteko modua etxe bizitza bat eukitzeko, eta beraz, hori aztertzea, ez, alokairua sustatu, baina jakinda, ze baldintzatan eta ze testu ingurutan, eta zer gaitik, eta alokairua ere, pues, aukera desiragarri bat bihurtzea, ez, eta ez dena prekarioa, eta ez zaren egon behar urtero galdetzen aberretxe honetan egongo naizen edo beste batean, eta aberrez den egongo, osea, bizkat guzti hori, ez, zergaitia alokairua sustatzekoa ere, pues, erreparatu beharko litzatekeela. Eta gero nik uste dut azken elementua, igual ez dugula asko aipatu dela ere, etxe kaleratzeena. Seguramente bizitzaren garestitzearekin, alokairuen prezioa agian mugatuko da, baina goian dago, hipoteken garestitza ere ematen ari da, eta pues, egon daiteke arriskua hurrengo urteetan, nahiz eta etxe bizitza legean esaten denez moratoria bat edo atzerapen bat egongo dela etxe kaleratzena, pues, arrisku hori hor dago, ez? Sobrebolatzen. Eta uste dut hori modu efektiboan mugatzea, debekatzea eta etxegabetza arriskuan dauden pertsonak babestea izango dela erronka bat eta lehentasun bat datozen urteetan, porque seguramente pues, koiuntura ekonomikoak eraman gaitzake bueno, pues, duela hamarkada bat bizi izan genuen egoerara, eta lehentasunen artean ere pues, hori kokatuko nuke, igual, gehitzeko. Eta igual apur bat aurrera egin ez, ozak, aipatu duzu etxe bizitza legea, nik ere aipatu dut, lege ez hitz egingo dugu, ze bueno, orain Espainiar estatukoa dago pilpilan, baina bueno, pues, badago EAEkoa, badago Nafarrokoa, badaude lege ezberdinak, ez dakite nola ikusten duzun, ez? Legeen eremu hori edo lehen aipatu duzu, ez? Aurrera urratsak ematen ari dela etxe bizitza eskubide subjektiboaren aitortzan. Eta ez dakit zuk agian eremu horren ezagutzatik edo nola ikusten duzu justo eremu hori, ez legea tresna bezala erronka hauei aurre egiteko. Nik uste beharrezkoak direla aitortzeko eskubide subjektibo hori, gero ikusi beharko litzateke nola den lege horien aplikazioa. Legeak berez, bueno, bai Nafarroan daukaguna, Nafarroan 2010-ekoa da, baina orain berritu da 2022an, eta EAEn 2015-ekoa daukagu. Nik uste interesgarriak direla. Baina, bueno, azkenean dira letra batzuk, ez da, paper batean, horiek aplikaziora eraman behar dira, eta EAEkoa adibidez, ba, ez da, egon interesa handirik aplikatzeko. Naiz eta oso lege ona izan, nire ustez. Igual horregatik ona zelako, EAJ jarri zen oso kontra lege horren aurka. Gogoratu daiteke Erkorekak esan zuena, oainko lehendakari ordeak esan zuen, etxe bizitza eskubide subjektiboa aitortzearenak ekarriko zuela mundu mailako dei efektua. Uste zuen, etorriko zala jende guztia, mundu guztitik ona bizitzera, etxe bizitza eskubide subjektibo hori aldarrikatzera, ez da? Karo, egin dutena izan da, bueno, aitortu dute, aitortu behar izan dute, ze beste alderdi batzuk hori apoiatu genuen eta horregatik atera zen aurrera, eta gero egin dutena izan da oztopatu aplikazioa. Adibidez, etxe bizitza eskubide subjektiboaren dekretua oraindik ez da aprobatu.
pasa dira 8 urte ja, eta oraindik ez da probatu. Eta beraz, horrek esan nahi du, 2015ean kalkulatu ziren zifra batzuk, oraindik kalkulatzen direla oraintxe bertan, persona bati, herritar bati aitortzeko etxebizitza eskubide subjektiboa, ezta? Eta beraz, persona bakarra zarenean, pobrezia absolutoan bizi behar zara, aitortua izateko etxebizitza eskubide subjektibo hori. 9.000 euro baino gehiago ezin dituzu kobratu. Ez dituztelako eguneratu 8 urte hauetan kopuru horiek, ezta? Ez dutelako garatu dekretoa. Orduan legea oso ondo dago nere ustez, euska gauza oso interesgarriak, etxebizitza eskubide subjektiboarena da garrantzitsuena eta gero alokairuaren aldeko apostu bat egiten zuen oso potentea, baina gero garapena ez da interesgarria izan. Arrazoiak hainbat izan daitezke, baina hoietako bat da Jaurlaritzan dagoen alderdi nagusia legearen kontra zegoela. Eta zuk esaten duzun bezala, orain Madrilgo legearen marko juridiko orokor hori etorriko zaigu, guk egia esan nahiago genuen hemendik bertatik erabakitzea, eta hain zuzen ere horregatik ja EH Bilduk alokairuaren muga eraman zuen legebiltzarrera, baino atzera bota zitzaion lege horri, ezta? Eta gainera erantzuna izan zen, itxarun behar diogu Madrilgo legeari, ze Madrilgo legeak seguridade juridiko osoa emango digu, ezta? Eta ez dakit zergatik, baina orain badirudi Madrilgo legea ez dakit sartzen dela ez dakit zere mutan eta berriz ere Gasteizko legebiltzarretik erabaki behar dela hori, ezta? Nik uste dut joko bikoitza bat gertatzen ari dela, gu prest gaude zera estatu mailan marku juridiko bat egotea eta gero hori garatzeko pragmatismo segure autonomia erkidegoetatik dauzkagun berezitasunetara egokituta, ezta? Eta Nafarroako legeak pasaden urtekoa interesgarria da, zeia sartzen ditu kontzeptu batzuk Madrilgo legean orain indarrean jarriko direnak, ezta? Area tensionatuarena, erreferentziazko prezio indizena, Nafarroako legean beste izen badauka, da indize de sostenibilidad del alquiler, alokairuaren jasangarritasun indizea, ezta? Beste izen bada, baina ideia berdina da. Eta beraz, imaginatzekoa da, Madrilgo legea aprobatu eta hurrengo egunean hasiko dela aplikatzen, ezta? Beraz, nik uste legeen kontua oso garrantzitsua dela, izan autonomia erkidegokoak, izan estatukoa, gero inporta dena da betetzea edo gauzatzea, ezta? Horretarako dirua jarri behar da, eta batez ere ekimen politikoa jarri behar da. Ez dakit nola ikusiko dezunzuk. Bai, oza, nik aditua izan gabe gai honetan, ez? Ikusi dut pizkat kuriosia, ez, evidenta da eskumako alderdiek edo EAJak, ez, pues, aitzakiak aurkitu dituztela mila, etxebizitza eskubidea bermatzeko, euren interesak beste non baitan, ez? Depositatuta daudelako, baina ere, deitu dut arreta pizkat legearen inguruan egin diren balorazio ezberdinekin eta ere, egon direla balorazio oso ezberdinak, ez? Balorazio oso positibotatik, nahiko mesfidatiak ziren balorazioetara. Hori deitu tarreta ustu dela, ez da bai da bizi baten seinale, baina, arreta deitu dit. Ni ez naiz gai agian baloratzeko neurri bakoitza, eta saiatu naiz igual nire buruarekin irakurketa politikoago bat egiten, ez? Eta da, hasieran aipatu dugun ideiatik ustut balioan jartzekoa dela urte luzetan etxebizitzaren eremuaren desregulazio oso handi baten testuinguruan, ez? Eta hamarkada etxebizitzaren negozioa fomentatzen zuen testuinguru baten aurrean planteatzea lege bat erdigunean kokatzen duena etxebizitza eskubidea bermatu behar da eta nola egiten dugun eztabaida positiboa dela eta lorpen dela. Gero eztabaidatu daiteke, zein mailatan, ez? Betetzen duen, ze hutsune dituen eta hori nola operatuko den, baina iruditzen zait ideia hori edo perspektiba oso hori garrantzitsua dela, ze. Jo, duela hilabete batzuk, urte batzuk, osea, orain ere incluso etxebizitzaren inguruko eztabaida izan da ere okupazioaren eztabaida maila mediatikoan, ez? Eta beldurra zen zure patrimonioa, zure etxea, aunque tu no tengas otra y tengas solo la que vives, que te la ocupen, ez? Eta uste dut
pues lege honek eta lege honen bueltan egon den borrokak, eztabaidak eta mugimendu sozialetik etorri denek aldatu dutela marko hori, ez? Eta ari gara orain eztabaidatzen etxe bizitza eskubidea bermatuko dugun nola eta zein mailatan. Eta elementu hori politikoki iruditzen zait interesgarria eta lorpen bat dela. Eta era berean, ba, hain zuzen ere iruditzen zait horrela begiratu behar dela, ze hainbeste denporatan horrelako etxe bizitza politika bat garatu ostean, osea, ez da lege batek ez du dena konponduko, baina ez da ezin duzu esan, bueno, lege honek ez duen ez dena konponduko ez du balio, ez? Uste dut hor tarteko zerbait egon behar dela. Eta gero, interesgarri iruditzen zaidan beste ideia bada, duela gutxi irakurri nuen artikulu bat, eta esaten zuen, aquí la pregunta principal, ez, gaztelera zen, da, ea lege honek, edo ea lege hauek, ez, bueno, borroka honek balioko duen, etxe bizitza eskubidearen aldeko borroka indartzeko edo desartikulatzeko edo lasaitzeko, ez? Eta hain zuzen ere, pues hor jarri bartzela fokoa etxe bizitza eskubidearen aldeko posizioa duten eragien partetik, eta niri Euskal Herriko edo Euskal Herriko perspektiba batetik iruditzen zait oso galdera interesgarria, ez? Ba, zuk aipatu duzu. EAJ batez ere egon da oztopatzen urratsak, ez? Esaten lehenengo ez dago aterki juridikoa eta orain dago, ez, eskumenen inbazio bat. Bueno, estatuko legeak agortzen du aitzaki hori eta eszenatoki berri bat sortzen du. Horrek ez du esan nahi dena irabazita dagoela eta zentzu hortan sortzen ditu baldintza berriak eta orain apur bat tokatzen zaiguna da horiek nola egiten ditugun operatibo. Zentzu horretan niri iruditzen zait importantea garatzea prozesu perspektiba bat lege honena eta ditu aurrera urrats oso garrantzitsuak horiek balioan jarri behar dira eta era berean nik ustut guk dugula aukera ezateko bueno, zer geratzen da egiteke, ez? Eta norantza jo nahi dugu, ez? Nola egiten dugu alokairuak mugatu bai eta jeisteko edo nola egiten dugu pues etxe bizitza hutsak mobilizatzeko edo denboraldiko alokairuak kanpo geratu direla, nola egiten dugu pues bereziki hirigune handietan horri heltzeko, ez? Eta horrelako irakurketa batek legearenak balio aldigula aberazteko eta bultza bat emateko etxe bizitza eskuragarri eta duinaren aldeko borrokari Euskal Herrian. Eta horri iruditzen zait dugula indargunea. Euskal Herrian, igual etxe bizitza mugimendua ez da masa mugimendu bat oso zabala gaur egun, ez? Duena presio gaitasuna handia ego Euskal Herrian. Baina, bueno, orain ez aukera dugu hemendi gauzak egiteko eta horiek bultzatu egin behar dira eta instituzioak mugiarazi behar dira eta ustut legeen eztabaida honetan sartzen garenean perspektiba hori ere importantea dela. Eta zentzu horretan, agian zuko beto ezagutuko duzulako, galdetu nahi nizun, zeintzuk diren errealki orain ez, estatuko etxe bizitza legeak, gehi EAEkoak edo Nafarrokoak, sortzen dituen aukera zehatzak ez, edo pizkat non jarri beharko genukeen fokoa, edo zeintzuk diren aurrera urrats konkretuenak, edo, bueno, lor daitezkeena. Ba, gertu daukagun Madrilgo legeak, babes sozialaren, bueno, indartze horretan aurrera pauso bat ematen du, ez dauzkat xehetasunak, baino adibidez lehen egiten ziren kaleratze batzuk datarik gabe, hori ja, bueno, data bat izan beharko dute, eta alternatiba habitazionala emateko, bueno, bide horietan ez urrats horretan gehiago indartuko da baita ere. Nik uste ezin dala alde batera utzi, ba, adibidez kaleratzeak esto bezalako plataforma batek babesa eman diola legeari, esanez, hobegarria dela, hori guk ere esaten dugu edo jende gehienak esan dezak, ezta, hobegarria den lege bat da, baina aurrera pauso nabarmenak ere ekartzen dituena, beraz, hori igual gizarte babesari buruz esan daiteke. Eta gero nik uste garrantzitsuena, gutxienez ego Euskal Herriko ikuspegitik da alokairuaren muga. Nik uste ezin dugula ahaztu,
Espainiak bota zuela Kataluniako alokairuaren muga, esan zuen konstituzioaren kontrakoa zela, eta beraz, Espainian gorde nahi du berarentzat alokairuaren regulazioarekin zerikusiri daukan edozein gauza, ezta? Horren aurrean, bueno, kejati egon zaitezke eta esan gure eskumenen inbazio bat dela, beste batzuk ba, uste dugu pragmatismoz jokatu behar dugula, arriskatu eta sartu gara negoziazioan eta lortu dugu alokairuaren erregulazio bat. Ez da izango perfektua, akaso ez ditu jetxiko presioak bapatean, baina baita ere kontuan hartu behar da, Katalunian indarrean egon zela alokairuaren muga urte eta erdi, eta Generalitateak eta Bartzelonako udalak egindako azterlan batean ondorioztatu zela, datu empirikoekin, ba, askok diotenaren kontra, prezioak ez zirela igo, baizik eta jetxi zirela 1/3, aplikatu egin zen udalerrietan, ze bakarrik aplikatu zen area tensionatu gisa izendatutako udalerrietan, eta udalerri horietan gainera, eskaintza, etzala murriztu askok esaten dutenaren kontra, baizik eta onditu zela 1/7. Orduan, noizean behin esaten digute Berlinen aplikatu zenean alokairuaren muga igo zirela prezioak, ez? Inoiz ez dizute esaten ze azterlan den, edo esaten dizutenean askotan izaten da higiezin agentzia batek egindakoa, ezta? Orduan, nik uste hor daukagula Kataluniako azterlan hori, positiboa da eta goazen ikustera ze efektua dauzkan, ze ez badugu ezer egiten, badakigu ze gertatzen den, orain arte gertatutakoa, lehen esan dut, ez? Azken 5 urteetan 125 igo dela alokairua. Orduan ikuste bide eman behar zaiola eta gainera legeak esan bezala marko juridiko bat osatzen du gero gehiago garatu daitekeena hemendik. Orduan nire ustez orain egin beharko genukeen lehenengo gauza izango zen area tensionatuak nola definituko ditugun eta zeintzuk izango diren, eta nik uste EAen nahiko erraza izango dela, ze oraintxe bertan, lehen esan dudan bezala, soldataren 130,22 bideratzen da ordaintzera hipoteka bat, eta beraz horrek esan nahi du, ia EAE osoa dagoela tensionatuta. Igual gero cirurgia gehiago erabili behar da, ze hor sartzen dira ere gastuak, akaso IRPF-an deskontuak daude, eta beraz, bueno, hor balantza ez da hain automatikoa izango, baina nik uste hori dala orain guk egin beharko genukeen lana, eta gero erreferentziazko presio indizen sistema bat osatu. Esan beharko genuke, Katalunian daukaten bezala, zu sartzen zara haien webgunean, eta sartzen duzu kalea, helbidea, eta joaten da galdera batzuk egiten, ez, ze urtekoa den etxe bizitza, ea igogailua daukan ala ez, ze tamaina daukan, eta ateratzen zaizu prezio bat, prezio horretan alokatu beharko zenuke, eta gero dago minimo bat eta maksimo bat, ezta? Eta bueno, oso interesgarria da, ze teorian prezio hori erabilita, eguneratu beharko litzateke alokairuak, eta baita ere alokairu berriak hori erabilita egin beharko lirateke. Orduan, Espainiako lege berriak edo datorren legeak hori egiteko aukera emango die autonomia erkidegoi, nik uste baliatu beharko genukela, ezta? Hori baldin bada gure politikarien asmoa. Ze igual asmoa da jarraitzea desregulazio honetan, ezta? Nik uste baliatu behar dela aukera eta gutxienez bueno, gure berezitasunetatik alokairuaren presioak emugatzen saiatu. Zuk zer uste duzu, Iratxe? Ez, nik hori jakin nahi nuen pizka bat, zeintzuk ziren pizka bat palankak, ze, bueno, badut sentsazioa, orain etxe bizitza, estatuko etxe bizitza legearen eztabaidarekin sortu da interes soziala, baina aurreko legeek, ez, pues, EAEko etxe bizitza legeak, edo Nafarroako etxe bizitza legeak, edo egin diren ekimen parlamentario ezberdinek, ez dute horrenbesteko interes soziala piztu Euskal Herrian eta horrek arreta deitzen dit, ez? Eta bueno, pues orain Euskal Herriratzen dela berriro, pues uste dut hor erronka bat daukagula, ez? De zer da, de qué estamos hablando eta zer egin daiteke, ez? Nik nahi badut etxe bizitza eskubidearen alde euki, pues zer borrokatu behar dut, pues nire herrian area tensionada izendatzeko, ala bada, edo, bueno, zeintzu diren palankak zuzut ez ezagutza handia dagoela eta aktibazio soziala ere beharko dela, pues, indar korrelazioa ikusita, pues, sustatzeko hoiek bete daitezela. Osa, nik uste dut hori
hori dela aukera bat, ez ikustea, bueno, orain, haue dira palankak, eta palanka hauek seinalatu behar ditugu. Nik uste dut bat dela area tensionatuena, eta diru sarreren ze kantitate handi bideratu behar den etxe bizitza ordaintzeko, uste dut hori oso plausiblea dela, bizitzaren garestitzaren testu inguru honetan dela super zentrala, eta horri eman behar diogula, ez hori izendatu eta ageriko egiteari. Eta iruditzen zait interesgarria ere, erreferentziazko prezioen indizea, ze daukat horre ere sentzazio askotan goazela, kaballo de idealista, fotokasa, inmobiliariak, eurek sortzen dituzten dinamikak, prezioekin, ez, eta bueno, pues eukitza eremu publikotik, ez, referentzia bat, zenbat kostatu behar du etxe bizitzak, ez? Nik alokairuan jartzen badu, bueno, nik ez dauka, baina daukanak alokairuan jartzen badu, ze preziotan jarri beharko lukeen, eta nik ze preziotan eska dezakete alokairua. Hori iruditzen zait tresna oso potente bat dela, pues funts putretatik eta idealistatik eta sustatzen den logika espekulatibo horren aurrean, ez? Esateko ezetz, ez? Osea, hori ez da logika. Logika da, pues, etxe bizitza eskuragarria izatea eta duina guztiontzat. Orduan, iruditzen zait arrakala horiek ezagutzea interesgarria dela. Eta gero, ez dakit, osea, nik bukatzeko ere bai gehituko nuke, ustu dala guztionek behar duela bultzada bat aktibazio sozialaren ikuspegitik. Izan mugimendu bezala, ez, pues aldarrikatzeko neurri zehatzak uste dut, sindikalismo sozialaren eremu horrek ere pues balio dezakela interbentzio zuzenak ez egiteko, ez, ustut presioak egongo direnez, ez, pues eraikuntza enpresen eta entitate finantzieroen eta atletik, ez, pues bestetik ere antolatu behar garela eta sortu behar ditugula baldintzak gure eskubideak defendatzeko, ze legea egote utzak ez ditu bermatuko, eta ustut implementazio legalarekin batera, ez, pues behar dugula ere bultza sozial hori eta etxe bizitza eskubidearen aldeko kontzientzia horri pues pizkat edukiak eta proposamen konkretua jarri, eta bueno, gustut hor daukagula erronka, ez, bi hoietan esango nuke, ez dakit gehitzeko zerbait Nik igual amaitzeko ideia bat esango nuke, egia esan duzu lehen zuk, baina igual beste hitz batzuekin, nik uste erronka izan beharko litzatekeela hemendik aurrera ere, eta legeak alde batera utzita, ba, alokairua bihurtzea aukera posible bat, nire ustez. Oaintxe bertan, zuk esan duzu, alokairura doazenak dira ez daukatelako besterik, ez? Behin-behineko soluzio bat da, erosten duten bitartean edo erosteko aukera daukaten bitartean, ez? Eta nik uste bihurtu beharko litzatekeela, nahi dutenentzat, aukera posible bat beraien bizitza osoa emateko bertan, alokairu batean. Zergatik, claro, horretarako eskaintza askoz ere gehiago handiagoa izan beharko litzateke, handitu beharko litzateke, eta prezioa askoz ere merkeagoa izan. Egoteko ezberdintasun handia hipoteka bat hartu edo etxebizitza bat erosi, eta alokatzearen artean, ezta? Zego, baintxe bertan, egon dira une batzuk, zeinetan oso antzekoa zen. Tarduan jendeak esaten zuen, berdina ordaintzeko, ba, nahiago dut izan pisu bat ja propiedadean, eta hori heredatuko diote, oin ordetzen utziko diot nire seme alabei. Bueno, askoz merkeagoa balitz, nik uste aukera bat izango zen, inkluso hori, bizitza bertan emateko, ezta? Eta eskaintza handia balitz, baita ere, familia, zure familiaren tamainaren aldaketaren arabera, joango zinateke aldatzen igual pisu batetik bestera, ez, alokairuan, inolako arazori gabe. Nik uste hori lorgarria dela, nik uste Europan, beste herrialde batzuetan, ez baldin badute lortu guztiz, ia lortuta dagoela, Holandan bezala, Herber eta Austrian bezala, nik uste hemen ere hori izan beharko genuke helburu bezala, ezta, nik uste iraultza moduko bat izango zela, eta bueno, gutxienez nik etorkizun batean irudikatzen dut hori izan beharko litzatekeela gure helburua. Gero, nahi duenak eros dezala, horretarako ere badago merkatu bat, ezta, baina nik uste alokairuarena hola bizitza aukera bezala lortzea izan beharko litzatekeela helburuetako bat. Nik horrekin ideia horrekin amaituko nuke.
Oso ondo. Ba, iruditzen bazaizu hemen utziko dugu solasaldi hau. Eskerrik asko entzuten egon zareten guztioi. Espero dugu igual egun hauetan ere etxebizitzari buruz egon zarete eztabaidatzen lagunekin eta elementuak eman izana eztabaida horretan jarraitzeko. Beste barik, pues bueno, gu agurtuko gara. Hemen Iratzar kafe bat gehiago guztiak dituzue Iratzar Fundazioaren YouTube kanalean, así que beste barik, pues hemen utziko dugu.